Apa, Aitor, arratsaldeon, ongi etorri. Aitor, zure lehen itzulpena izan da Sherlock Holmesen memoriak, liburu? Bigarrena, beraz. Urte gutxi batzuk itzuli nuen Barakaldoko idazle baten eleberri beltza, Elena Fernandezen Gerezi Mingotxak. Bera euskalduna da, baina ez zen ausartu euskaraz idaztera ez da autoitzulpena egitera, eta orduan nire eskatu zidan gaztelenetik euskarara itzultzeko, eta lasei nuen. Berak eskatu zizun, apropos? Bai, bueno, gelakide baten bitartez, baina, bueno, bai. Hau da zure bigarrena beraz, esan dugu Sherlock Holmesen memoriak, liburu hortxe ondoan duzu. Bai. 2021 batean aurkeztu zen, argitaratu zen duten edo Durangoko azokan behintzat izan zen eskuragai, zer moduzko esperientzia izan zen? Oso polita, Durango pasada bat da. Hemen literaturaren edo sorkuntzaren arloan aritzen garen ontzat, meka da guretzat, ez? Orduan oso esperientzia polita eta berazgarria bai. Eta zure itzultzaile bezala, nola sentitu zinen, Durangon zuk egindako lana hor jendaurrean eta jendearen eskura jartzen zen momentu horretan? Bueno, ez dut nik idatzi liburua, baina nolabait, esan ezake nire ekarpena indio dela euskal literaturari edo bintzat euskal literatura itzuliari eta hori arro egoteko modukoa da bai. Zenbat denbora behar izan duzu, liburu hori itzultzen? Esan beharra dago, iaia 2 urtego naizela, baina aldi berean lanean aritu naizelako, orduan hau hobi baten modukoa izan da. Orduan lanetik itzuli, txakurratera eta arratsaldean azken iluntze partean, noiz behinka jertzen nintzen itzultzen, beste batzutan ez, asteburutan bai ez, oporretan, orduan pixkat izan dudanean itzuliz, azkenean desente luzatu naiz. 2 urte. Bai. 2 urte. Pentsatzen nuen pandemia aukera ona izango zela ongi eta patxaz bukatzeko, baina azkenean korrika eta presaka Durangora iristeko, eta, bueno. Eta Sherlock Holmes zalea zinen lehendik? Neukan sekula irakurria, baina noski ezagutzen dituen Sherlocken eta Watsonen abenturak, baina, telesaietatik, filmetatik, baina hau izan da irakurri duen lehenbizikoa. Eta nola heltzen zaio horrelako itzulpen lan bati? Nondik hasten da edo zer egin behar da lehenik eta behin? Bueno, nik uste inork ez dakiela oso ongi nola, ez dago arautua, inork ez digu irakatsi nola egin behar den, baina logikak esaten digu lehenbizi liburua irakurri egin behar dela, bintzat lehenbiziko ideia bat izateko, eta gero nik zuzenan heldu nion itzulpenari, eta aurrera, besterik gabe. Lehenbizi liburua irakurri, beraz, originala irakurri zenuen, ingelesezko bertsioa irakurri zenuen? Bai. Egia da nuela osorik irakurri hasiera batean, 12 kapitulo dira independenteak, orduan lehenbizikoa irakurri eta orduan hasi nintzen lehenbizikoa itzultzen, eta gauetan irakurtzen segitzen nuen, baina ja itzulpen lana hasita. Inoiz enuen aurreratu, itzulpen lana irakurketa esan dute, enintzela azkarrago ibili itzultzen irakurtzen baino, baina, saiatu nintzen biak parean eramaten. Eta irakurtzen ari zinen hori gustatzen ari zitzaizun, ze agian ez dakite gertatu daiteke esatea, bai, itzuliko dut. Eta gero hasi eta zaila egitea. Ez, oso historio irakurrazak dira eta oso atsegina, orduan momentu oro oso gustora sentitu nintzen itzultzen eta oso prozesu polita izan zen. 12 historioz osatutako eleberria dela esan duzu, 12 horietatik baduzu gustokoena? Lehenbizikoa, ez dakit lehenbizikoa izateagatik edo, baina asko gustatu zitzaidan, Silver Blaze du izena, lasterketa zaldi baten izena da, eta mundu horretan kokatzen da historia. Pertsona bat hilda aurkitu dute, zaldi lasterketetako entrenatzaile bat, zaldia ere desagertu da, eta orduan hor kokatzen da historia. Nola saiatzen diren aurkitzen nori izan den hiltzailea, non dagoen zaldia, zer gertatu den, eta asko gustatu zitzaidan. Hemen ikusten ari gara marrazkia, ez da? Bai, hori da lehenbiziko historiakoa. Adurlarreak egin ditu ilustrazioak, uste dut kapitulo bakoitzerako bat egin zuela, batean uste dut bi daudela. Eta nik uste izugarri aberastu dutela liburuaren edizioa. Oso grafikoak dira, oso personalak ere, uste dut oso estilo personala duela Adurrek, eta nire behintzat oso politak egiten zizkit.
Kartoizko kutxa izeneko beste bat ere bada, ez da horrek badu historio bat. Bai, bueno, nik Igel Argitaletxeak jatorrizko testua pasatu zidanean, 11 historio besteik ez zituen, eta gero liburuari buruz irakurtzen ikusi nuen bazela 12. bat, baina edizio gehienetan zetxuratu izan zela. Orduan horrek atentzioa eman zidan, eta orduan kontuatu nintzen, gaiarengatik garai hartako Ingalaterran eta Estatu Batuetan 19. mende amaieran edizio askotan kendu zutela. Kontua da ezkontiden arteko desleialtasun kasu bat dela, gero batak bestea hiltzen duela, orduan gaiura garai hartan zentsuratzeko modukoa izan omen zen eta toki askotan kendu zuten. Bueno, gero editorearekin hizketan pentsatu genuen polita litzatekeela hori ere jasotzea, azkenean jatorrizko liburuan alaxe zegoen, eta gainera tamalez gaur egun ez da hain gai arraroa. Orduan, pentsatu genuen bazuela tokia gaur egungo edizioan. Sherlock Holmes, detektibea, Watson laguntzailea, Moriarty irakasle maltzurra, pertsonaia asko daude, baduzu kutxunen bat? Ustut gehienoi gertatzen zaigula Watson dela gure pertsonaiari kutxunena, bera delako narratzailea gehienetan, eta orduan bera delako arima biluzten duena eta benetan ezagutzeko aukera ematen diguna. Egia da beste batzutan, haren bitartez Sherlockek kontatutako historioak ere badaudela, orduan horietan Sherlock Holmes izaten da narratzailea edo, baina oso persona berea da eta oso hotza eta distante, orduan ez aukerarik ematen berarekin konektatzeko. Orduan Watsonekin guztiz kontrakoa gertatzen da eta irakurle moduan hori eskertzen da. Eta ingelesez originala irakurtzen ari zinenean, Sherlock Holmesek eta Watsonek badute esaldi bat mundu osoan ezaguna dena, ezta? Nola da ingelesez, elementary my dear Watson, halako zerbait, ezta? Bai, Sherlockek esaten omen du, baina liburu honetan behintzat ez agertzen da, entzun duanagatik ez dago inon idatzia. Ez, Ez dakit gero filmen batean edo telesailen batean agertu zen, baina nik uste lan literariotan ez dela agertzen. Beraz izatekotan ere audiovisualerako saltoan gehitutako zer esaldi balitzateke. Bai, edo bestela ez dago, edo igual norbaitek asmatu zuen eta audiovisualetan ere ez dago, ez dakit, baina behintzat uste dut literatura idatzean ez dagoela, esaldi hori. Eta hori bestela nola itzuliko genuke, orain hemen itzultzailea daukagula, bistan da edo horrelako zerbait? Bai, bistan da, Watson maitea edo horrelako zerbait? Bai, ondo. Izan daiteke? Izan daiteke. Biosiko nizuke, bai. Topatu duzu zerbait berezirik, ezagugarri berezirik idazkeran, Arthur Conan Doylen idazkeran? Ba, nire harridurarako ingelesez irakurtzeko nahiko erraza zen. Pentsatzen nuen, 19. mende bukaerako ingeles Victorian ura, zail txamarra izan behar zela, baina ez dakite bere ezaugarri propioa den edo garai hartako nobela beltzarena, baina bai, harrigarria utzi zitzaidan galizismoen kontua. Frantsesetik hartutako hitz pila bat dago, kursiban adieraziak, baina asko eta asko hartzen dira jatorrizko bertsioan, eta horrek atentzioa eman zidan bai. Eta horiekin zer egiten da, itzulpenean? Ikusi nuen, honen aurretik bada beste bat, Fernando Rick itzulia, Sherlock Holmesen abenturak, eta ikusi nuen horretan gehienak errespetatu zituela. Orduan nire saiatu nintzen bide horretatik jotzen eta horiek mantentzen. Egia da batzutan oso zaila zela, eta orduan euskal irakurlea konturatuko zenez, zutena jarri euskaraz eta listo. Baina saiatu naiz horiek errespetatzen bai.